bete daitezke lekura. Zuen aurrera gatoz zoren paiazoak, oso maitagarria baina inozoak. Beti gabiz lurretik altxatu ezin da, zapata handiekin estropuz eginda. Ongi etorri guztia bete daitezke lekura. Saltoka txiribuelta dantzata gara, ez gara animalia gu artista gara. Italia, Portugal, zizur biziburu, jada mundu osoa bisitatu dugu. Amets guztia bete daitezke lekura. Magoak gara eta baritatuta, utziko zaituztegu dena txurituta. Zerra zorroz bat eta kaxa bat ateko, bada voluntariorik zatika mozteko. Ongi etorri amets guztia bete daitezke lekura. Oso kontentu gatu zaun ekilibristak, soka baten gainean gabiltzan artistak. Gu berez nahiko txarra dugunez oreka, azpian jartzen dugu beti koltxoneta. Amets guztia bete daitezke lekura. Gu ikusten gozerik ez pasatu behintzat, gu badugu tataba nahi duenarentzat. Margotu aurpegia ez egon haserre, egiozue beti bizitzari barre. Ongi etorri bete daitezke lekura. Oroka hasi dira guztion tripak, ja emaiz dituzue zuen palomitak. Ze askotan gozea pasatzen badugu, lehenengo filakoa bazkaltzen ditugu. Untxiak bila gabiltza txalde guztian, beratuko adazpada aurkien azpian. Roka bota zigunez asarren legoan, irakaslea sartu dugu sombreroan. Ongi etorri amets guztia bete daitezke lekura. Sofa gainetik dena gabiltza ikusten, batzuk lo zaudet eta besteak Facebooken. Gustatu bazaizue zirkua benetan, deitu guztue zuen auzoko jaietan. Ongi etorri gure zirkura, amets guztia bete daitezke